Kaixo. Ara. Kaixo. Pus entzun dut. Bai, pus. Zelan zagozie. Antxo notadoi. Euskal Telebizinoko izar gorenak zelan zagozie. Antxo notadoi Euskaltzain osoa, ke bustia aurkiaren. Busti-bustia gainera. Jabea. Ongi zagozielakoan nago. Eta Patxi Lopezen Euskara irakasle izandakoa, nolatan zuenen? Bueno, hori, posten nahi zuek hemen ikusteak, Euskaltzaindia osoa, eta posten da, eta natzaizue momentu batean, gu ere atera dugu diska bat, zerrenda edo diska Euskaltzaindiaren izenean, diska nimiño, txiker, miko bat guztien gozamenerako. Zerrenda, baina, zer, Euskaltzaindiako gehien zerrenda? Bueno, hori da afera partikular. Bakoitzak egiten du bere pitito edo pototarekin. Nahi bezitz polita, potota. Potota, bai, ala? Bai, potota. Biribila. Biribila da, bai. Baina nahi duena egiten du bakoitzak horrekin. Eta zuk? Bueno, nik aldu dana. Nagusiki gehien batez ere txisa. Gernua. Eta bertzelako luzamenturik barik... Luzamentua, zer pitito garena? Ez, bestelakoa zerindatzaizu. Euskaltzaindiaren zerrinda presentatuko dizuedalakoan nago. Eta da, euskaraz hitzegitea pegatzen ez dion jendea euskaraz kantatzen. Denak disko batean bildu ditugu. Ara, Euskaltzaindiak disko ateraldu oraingoan? Bai, jakina, noski prefosta. Por cierto, Xavier, lehen ateratu zuen zerrendan, disko azal gaien zerrendan, disko azal bat falta delakoan nagokizu. Bai? Hauze. Zea aurpegi maliziosoa eta eraberean koketoia jartzen duzun. Ala iruditzen. Lapur hori. Piratoia. Txakur hori. Bai. Bueno, harira, Antxon. Bai. Euskaltzaindiaren diskoaz ari ginen. Bai, erran dauzudan gizan, atera dugu kanta zerrinda bat euskaraz kantatzea pegatzen ez dion jendearena. Baina deskuido batengatik edo, euskaraz kantatzen duena momento dato batean. Gure diskoan ateratzen da, adibidez, esate baterako, Madonna, Kalaka taldearekin, aldapeko sagarraren puntaren puntan kantatzen. Ikustagun. Alaber, era berean, sartu dugu gure diskoan Eurovisionen parte hartu zuen neskatiko bat. Salome. Bai, Salome, Vivo Cantando. Bai, kantatzen zuen Salome. Bai, noski, Salomek euskaraz ere kantatzen zuen. Euskaraz ere kantatzen altzuen? Bai, izenburua zen kantari bizi naiz. Ikustako. Bide galduan zehar, zenbat gauzure bila, zure hitz egin nahirik eta ezin da. Orain horrean zerata, odalata metza piztuak dira. Zugatik bihurtu dira nere malkoak, amets argian, kanta gozoan, baina zerbait gertatzen da gure artean, ikeraz nabil zure ondoan. Zugatik bihurtu dira nere malkoak. Pentsatzen una beste guztia entzun behar, bale? Jaiotelekua zein zen, baina tira. Nahiko ongi moldatzen zen. Hala izango da, bestela. Bertzalde. Bai, Euskaltzaindiaren diskoan petatzen ari da, CSIko Grison euskaraz kantatzen. Jo, horrek Urrutxuko Goierri saskibaloi taldean jokatzen. Oso datu interesgarria, guri berdin zaigu, baina tira. Kanta hau dago, B aurpegian. Ikustagun. Mendian elurra dago, errekaldian izotza. Ikusi duzu azkenengo keinu hori. Bai, izotza. Eta bukatzeko, aurkeztu gura dozuet Bun Itxela. Petatzen ari dena munduko zerrenda guztietan.
Gainera, gure diskoan extended version gizan dago. Zuen diskoan edo zer da posible. Bai. CD-a da, baina B aldea ere badu. B aldea ere badu. Eta edo zer da, Full HD, bueno, euskatzen dian dena. LSD eta... Euskararen izebergan gaude, izebergan. Izebergaren puntan. Bai, hori da. Begira, Izebergan. Bai, Duquesa de Alba. Hain zuzen ere, Bai, zea. Albako Duquesa Baina... kantatzen. Kantatzen? Bai. Eta euskeraz kantatzen? Ba. Albako Duquesa? Bai? Entzun, Plaza Oloia, eta geratuko zara, harri eta zur. Venga. Yo gure patron jandea, Jesusen kompania, fundatu eta dezu armatu, ez zauri jaliko zaizuri, inolat aurrean gaurko egunean, naiz beto Lucifere ambrua, utzirin pernura. Bai, hor ere, kartera fuerte heldu zari zen Ignacio kantatzeko beti ere. Baina Sainazioaren martxa eta ez bi hitz bakarrik. Eta batez ere oso deigarri gertatu zait, zeinen ongi kontrolatzen duen vibratoa. Bai, bueno. Bai. Vibratoa. Ba, hortxe, aukitzen du, mesilan aukitzen du vibratoa. Ziraragarria. Eta aldi berean, akollonantea. Bai. Akollonantea. Atera dugu disko hau demostratzeko hauek euskaraz kantatzen ikasi badute, Plaza Ola, zuk zergatik ez? Ja, egia da. Nik euskera zeiteko arazoik ez daukat. Kantatzeko... Bai, nahiko alan. Eta onaino eskatzen diaren... Vibratoa faltatu zu ala ere. Bai. Ederki, bueno, eskatzen diaren... Igual horrekiko zu vibratoa, ez da, hortxe. Vibratoa egunero daukat, nik, onzero. Petatuko duena, mendik aurrera... Antxon otadoi. Superficie, utzi hau esate, superficie haundi guztietan dago. Bai, Eta petatuko du bigarren urratxean zaudetenentzat, eta kuadrilla afari guztietan denboraldi honetan. Eta batez ere, soltero despedietan. Orain amaitu duzu. Amaitu dut. Eskerrik asko, Antxon otadoi jauna. Zer dituta daukazu eskuan. Bai. Aurrera, botilak, seki horrela.